aritzostoa, irina, arrautzak, idiazabaldoko gazta, perrexila xehetuta, hau gero tumaka, gero esplikatuko dizugu nola egingo duen saltza hau, berenjena ero alberginia, kuiatxoa ero kalabazina, bi erata. Bili, hau lehenengotik emengo dugu, bai kalabazina eta berenjena rebozatu egin behar ditu pixka bat. Ondo? Izua prestatu, jarri diazu iodia zuzua, oliotan. Arrautza eta irina, hori rebozatzeko da bakarrik, bestela ez da ez erabiltzen. Gazta da, gero, hola, montadito bat edo egiteko, edo ikusi gozu ze berezia eta ze goxua geldituko da. Zu platerrondan jarri berko ditut irinekin pasatzeko? Ez. Hori prejaltu ondoren hemen? Prejaltu ondoren, baina bertan, moztu ingo da lehenengotikan. Lehenengotikan fin xamarra moztuko ditut, behitu. Hau badakizu kalabezina eta euskiraz kuiatxoa, izenak ikasten hasi behar dela. Ja. Bueno, hau horrela, eta hau zeituan ositatu egiten da, bestu egiten da. Horregatik momentuan berenjena, alberginia, euskaraz. Horrela, nahikoa ditugu hauek. Beitu, guain, olioa berotzen lako dugu, jodia zu pixka bat, berotzen den olioa. Eta egiten da beitu, irinetan pasatu pixka bat, astindu eta arrautzetara. Irinetan pasatu berriz ere, astindu. Bizkate pare baten hori hartu behar ditut, kurioso, egin behar dugu lana, Xabier. Hemen dauzkan nire zue, Pili, hemen dauzkan nire zue. Prestatuta zaben ez konturatu. Hola, astindu pixka bat. Olioa listo, Bai. Olioa listo, bai. Aurre bozatutakoan, Laguntzaile, primerako laguntzaile, zela profesionala. Bai. Oso gustora nago, así que. Zein zen baino bia. Bai, venga. Zuk hori buelta eman, hori oso gutxi pergitu behar da, hau oso berdura biuna da. Eta kolore pixkat hartzen duenean, kenduzuk, mesedez. Hau ere berdin. Irinetan pasatu, arrautza, bestela ez dugu ezertako erabiltzen ez irinik eta ez arrautzik. Garriz buelta emango dio, nik uste azkarri egin diola. Bueno, baina hori pixkat doratzen danean, atera kanpora. Nahi badezu pixkat bajatu sua, nahi badezu. Bai, pixkat bajatu. Pixkat bajatu fuerte gila dauta. Oso, ondabek, hiru hauek prestateatzeko. Prestatzeko, hori bai listo daude. Alberginiak, gaur ikasi deten hitz berria. Bueno, hau, venga. Hau kalabazina o kuiatxoa. Hau ikusten duzu, hori berdin rebozatu. Eta hau... Guk euskera, zarrak, berriak danak ikatzeko ditugu. Danak. Bueno, honekin bukatu dugu ja. Arrautza eta irinakin. Eskua garbitu pixka bat. Buelta emango diot, horrela. Zu segi horreiten ikaskua garbituko ditut. Buelta eta buelta nahiko, kolore pixka hartu eta bitu ze polita. Bueno. Txukun-txukunen behar dugu lana, zukaldian da. Oso no, garbitasuna lehen da bizi. Hau garbi. Hiru zati hauek prest. Bai, prest daude. Oli joauan, hemendikan kendu dugu. Hori ere kendu dugu, horreztuko zer behar. Hau txukunduko dugu. Eta guan erabiliko dugu? Bueno, oain aro hori ez da? Aro hori, behitu. Hementxe gaine jarriko dugu? Hementxe. Hementxe bertan jarriko dugu. Bertan bertan presentatuko. Presentazioko platerian. Presentazioko platerian. Haitu ze lagungarri egitez aizkiu guri aro hauek, Politak editzen da. Oso politak editzen da. Eta gero lanian, kurioso, ontsen badakiu hemendikan ezin dugula kanpo hartan, eta hortxe moldatu dira. Bueno, aritzostua zu jarriko duzu? Bai, zu jarri aritzostua, behian, fondo bezala jarri diazu hori. Hori da. Piskatola lagunduko diot. Eta nahikoa da, azpila nahikoa da, betxu. Orain, lehenengotikan? Hau, badakizu zer dan, kalabazina da, kuiatxoa. Igertzen da hemen azalian, iluna, alberginia o berenjena. Eta argila, hori da. Eta gazta pixka bat, gazta fin-fine bakita. Kapa edo geruza, desberdinak eginaz. Hau kenduko diogu, garbi, horrela. Berriz beste kapatxo bat. Hau da Idiazabalko gazta. Badakizue, gure Xabier da hemen Idiazabalko gaztan, epaimai herritik herrira ibiltzen dana asko daki, gaztai buruz. Urte askoan, zure ibiltzen bai, bat egiten du, alkarrekin ibiltzen geha, Elgoibarren eta Debane bai. Baina beak Elgoibarren damazki, 25 urte pasa. Pasatxo bai. 25 urte intzitunean, baitare eman zioen sari berezi bat. Sari bai. Nik guandikan urte gutxi damazkit. Aizu, barkatu, baldegizun zergatik ganazin itzan, epaimai, neska naizelako, sukaldaria eta neskak bihar omen zituzten. Claro, gizonezko asko ebatega eta zu falta. Hori da, falta. Bueno, ni falta emakumezko bat. Tania zinitzen juten dagoan, gustora. Ibarren, Deban, Elgoibarren horri biltzen gera, eta oso ondo gainera. Betxu, oain, hau ateratzen duzu, betxu nola gelditzen da. Hau, oin gaz pixka botako diogu,
Gainetikan. Pixka gainetikan. Perrejila pitxin bat. Eta hoan gozatu du saltza berezi Bai, batekin. honekin behitu. Hoan beak esplikatuko du nola iten tumaka saltza hau. salsa. Hori, esplikatu zazu hasieran ez dut esplikatuta. Hau termomismo, edo triturador baten egiten dut hartu, tomatea zurituta. Eta pepita kenduta? Pepitak eta danak kenduta, bestela gero txino batean pasatu behar da. Da termomisiak behar dana txikitu egiten du dena. Tomatea, zuri-zuri eginda, zuritu dana, azalata dana kenduta, olio tanta bat, berakatza beste pixka bat, eta binare ospin pixka bat dauka. Osondo? Ze kolore polita, Tomate naturalak egin dago ezapotokoa, Eta tumaka ze katalana hortikan datorrelako? Baina ogiean jarri beharrean nik salsa hau irabiliten eta honi botatzen ikusiko zu ze edarra galditzen den. Ederra gero porratu beharko dugu, era? Ikusiko dezu. Ikusita porratu, eta gastatu. Itxura, oso ondo, Eta zuke habilidadia, Zu pentsatu zazu etzeala bate erten plateretik, Garbitzuko lan gutxitxo. Listo, horrela listo dago. Ikusi, ze plater ederra gelditu dan. Ederra, koloretsua, presentazio, polita. Eta desberdinen, zela desberdinen. Orain dastatu baino leno, azken ukituak ikusiko ditugu, gure xefaren azken ukituak. Uztai barruan lehenengo geruza aritoztoak jarriko ditugu. Albergina eta kuiatxoa rodajetan moztu eta frijitu. Tartekatuz, bat eta bestearen artean, idiazabalgo gazta jarriko dugu. Tumakaren saltza prestatu eta gainean erantzi.